txoriene ikusentzoliok, Zigor Iturrita. Kaixo, eguerdion. Berdin, gaur etorriko naz, behitxu, erresta bat prestatzen. Bai? Nik uste dut Euskal Herriko, ez dakizu kalde, isa lanetan dauen liburu batekua. Nik uste dut errezeta liburu eta hitz egiten ari bagara, Euskal Herrian gehien dauen errezeta liburu hau izango da. Bai, zelen, intzina uste dut, bankuren batekin edo oparitzen zabiela, eta hori da, La Cocina Vasca Ana Maria Calero, nabatolan lodixa dana portada txurixa da... Bai, horre gaina, angula batzuk agertzen ziren, angulak agertzen diena, eta nik uste dut hori, etxe gehienetan, ero izan duzue, ero ikusi izan duzue norbaitek. Ana Maria Calero, Donostiarra, familia Bilbokua, naiz eta berak bizitza osoa pasaden Bartzelonan, baina, errezeta pila bazitxun, errezeta liburu pila bazitxun berak, eta berakin zabena da bilduma batein. Eta bilduma horretan, badau, errezeta bat, diela, kuiatxo beteak. Eta kuiatxo beteak, holako errezeta tradizional batekin, eta gaur, asteazkena die, betiko errezetak, beraz, horrekin goiaz. Baina, bota, nola ingo duzu? Lehengo ingoitxut kuiatxoak zuritxu eta erditxik moztu. Gero irekinaldi bat emon da ondo iragazi. Sartegin baten betegarrixa prestatuko, tipula erregozin, aragisa gehitxu eta bi arrautza egozin, eta gero izango da kuiatxoak bete, irinetik eta arrautzatik pasa eta frigitxu. Eta gero, sartaginan gadatu dan horixuan, bertan ingo berakatza frigitxu, gero irinapurtxo bat bota, saldakin loditxu eta kuiatxoekin batera zerbitzatu. Beraz, hasiko gara, honek, kuiatxoak zuritzen, gaur egun esan duguna, ez diela zuritzen, normalien, baina, basan garai bat, zuritzeko oitxuria zen. Baina hori gauza askokin, lehen Albertinia zuritu egiten ziren, gero egosketak ere beste batzu ziren, denbora pila bat egosten zandana, sukaldaritza aldatzen joaten da, gauza batzutan, esan dezagun, espero du, hobetu dela beste gauza batzutan agian ez, eta, horako oiturak, orain di jendeak aldetzen di niri askotan, nik hau behin baino gehiagoten esan dut, zu kuiatxoa eta zuritzen dituzu? Ez, sekula ez, eta luzokerra ez da ere, eta badaude gauzatzu, azala jateko dala, banana bat ez dute erabiliko. Ostra, bananakin ikusi nuen dengunean errezeta bat, oso originala egiten zuten banana, iriki erdetik, eta aragi atara, baina bananaren forma azalaean mantendu, erditik atara, eta gero aragia apurtu izuten, eta atera izuten. Aragi horrekin, gero mus bat egiten zuten, birrindu egiten zuten, esne gaina gehitu, azukrea eta hori, eta gero horrekin bete egiten zuten azal hori bananaren forma zeukala. Izozgaioan sartu, eta gelatina xaflakin zegoen, orduan, izozgaioan sartu, eta gero egiten zen atera, eta zeukan, bananaren forma berdina gainera, barriko sanan itxura hori ero marratxoak ere ikusten ziren, eta zan, bananaren mus bat, berez, barruan erabilizutela, bere azala biltzeko. Probatzen bozu da, gustatzen batzu, ekarri emaitza txorinera, desiatzeko nago gara, probatzeko. Lehenko gunean, kuiatxo batzuk nabien itxen hori, sare sozialetan eta batek esarostan, emango estazu truko bat, ze asalak, nire kuiatxoa dauki horratzak bezala. Holan, hile batzuko lan oso... Baina oso asiak izango da, kriston kuiatxoak izango zian. Nik izan dutzen, ziur ez dala luzokerra. Ze holan, nik horratzak, igual holan, hiletxo batzuk eukizeik, baina bestela zuritziakin, edo lako estropajo batekin edo bebai horrekentzia, bebai, badau. Botaen bat izango da, nik ez dut esotzen ero. Egia da, handitzen duazenean, azala oso. Handia direnean, kuiatxo handitzen danean, nik azal hori ez dut erabiltzen. Esan, erabiltzen bau purea iteko izango zen, ez? Horre, ja, handia direnak, hasi pila dauzkate barruan, eta gainera batez ere azala gogortu iten dala da hori. Baina holan, tamaina ontako kuiatxoekin, zuritu inoiz ez da hori. Ana Maria Calero inguruan, Calera, pargatu. Bere zenbakiak ikusgarria dira. Emakume hau, erizaina zan, 6 ume izan zituen, baina 120 liburu baino gehiago idatzi zituen. 120 liburu, 6 seme alaba, erizaina, nondik atatzen zuen denbora. Gaur egun gero jendeak kejatu iten da. Bi ume dauzkat, eta lana, eta enei ziristen danara. Betxo, Ana Maria, artista. Ez dut olan gimnasioa aurkitzeko hastian ordu bat aurkitzen da. Honek ez zuen behar denborarik.
Bueno, egia da, bere errezeta liburuak ere idazteko eta erabiltzen zituen, hainbat eta hainbat sukaldariren errezetak erabiltzen zituen, ez zuen jartzen gero norenak ziren, baina badakigu, Parabaideko Markesaren errezetak jartzen zituela, Nikolasakoak baita, eta, hainbat garaiko sukaldari ezagunen da errezetak eta berreskuratu eta horiekin liburua osatzen zuela. Azkara aizpenak bai, lehengo gunean heldu jatela liburua. Ez dakit esan dutzen horrek, bigarren eskuko plataforma horretatik erosin hauela hau liburua, Azkarai aizpena. Bai. Eta, heldu jatela, daia, perfecto, baukat. Bai, eta? Baina, pentsatzen hauen ez dakit, deskatalogauta zauen, da basauen liburua 300 eurotora. Eta laurloako batien aurkitzunan 30 eurotan da esan hauen. Erosingot, ia zer mote ustien da behitxu, basauen liburua oso ondo zainduta. Zigor itxoinen, momentutxo bat, errezetan dako, behitxu moztuko ditugu lehengo honek kuiatxoak erditik, eta gero erdi bakoitza luzetan. Bai, orduan, hau egosten dugunean, hau eratuko da, aputxo bat bigun haua, egosketa bat emon kontzau 5 minutuko edo. Eta gero, aragisa koiaratxo batekin atara ingo, eta hau beteko. Barrukaldia. Ontxe, gaur egun itxen die geixau, laban eta, baina, egon zan denbora bat bai, hau itxen zabiala geixau, sartak ginen frigituta. Laberik ez daukazuna, gero labe ez dugunok erabili nahi, egin aldugun modu hontan. Bestela esan dagoa, hemen izango zen, gaur egun iten dana da, hauetan, aragiatara, gero betegarri batekin, kipularekin erregozi aragia txiki da, eta, ero labean iten duzu, mikroin labean ere inalda, gero izango zana hori bilduko duena, o hemen itxasontzia, txalupak askotan deitze zaila hauei, eta hori, ero egozita, labean, ero fregituta ere inalduzue, oliotan fregituta ere posible da, eta aukerak bakoitzak dauzkanan, etxian daukan tresneria o labea edo horrena arabera. Hori da. Hau garbiagoa izango zen, uretan egozita. Bestetara, zapore gehiago, inaldugu. Uretan egozitza, baina gero frigitxuko da, gero saltzian bebai joango die. Beraz, ez kezkatu, ze zaporia aukiko dabe. Hementxe, betegarrixa joango gara itxen, betegarrixa bebai, tradizionala, zer errezeta honetan da, nada tradizionala, bakitzu betiko errezetak, eta tipula, aragisa, nik aukeratu dut, aragisa gainera, olako liburutan, ondo dauz, ez dutzu batzutan, ez dutzu, ez kantidadie jarten, aragisa jartatzu, aragiseatu da, zuk ikusi 300, 400 gramo die, 500, 600... Zenbakuiatxo erabili barruzun, horren arabera. Horren arabera. Eta gero jarteotzuna bebai, oso bitxia dena, ez dutzu jarten txalana edo txarrixana, jarteotzu aragiseatua. Orduan nik aukeratu dut 50, euneko 50 txarrixa, euneko 50 txala, baina, zuk ikusi. Vale, oso ondo. Ana Marien inguruan, horre, 1971an, El Correo aldizkarian, izan zen lehenengo emakumea, holako gastronomia atal bat izan zuena, eta han idazten zuen. Eta, Patrik, Bartzelonan hil zen, 75 urte Bartzelonan bizi ondoren, eta pena dela, horren beste liburu idatzi eta gero, horren beste eman da gero gastronomiari eta orokorrean dene, ezela berataz ezer idatzi, eta, hemendik, omenaldi bat egin nahi diogu, txorienetik, azkenean, gure etxetan, seguro, ziurrenik zuen betiko errezetategian, bere errezeta bat badino gehiago izango duzuela, eta hemendik, omenaldi txiki bat berari. Hori gertatzen da, batzutan bizitzan jendeak ez ditxula olako omenaldi jasotzen da, gero, behin joan danean, hoi pena. Patri, txikizten nahi da nontan, kipulata, eta gu errezeta tradizional da ari garen nontan. Gaur egun, ni lehen, gaina atzo Patri esaten, egun baten, honen buruz hitz egin behar dut, eta gaur egun, sare sozialetan eta modan dauden bi gailu ekarri dizkizue txorienera, eta gaina hitz egin dudan sukaldariekin, ez diote praktikotasun gehiegi aurkitzen. Bat izango zen, era honetako labanak, hau Japoniatik datoz, berez barazkia txikitzeko dira, eta, egia da, atzo egin genuen, porrosalda, ilargi erdita mozteko eta oso, horretako komodoa da, praktikoa da, baina gero egia da, txiki iteko, brunua zeran da, nien eiz moldatzen. 2 urte berarekin, etxean dago, han iskina batean, beti ni deika, kaixo zigor, hemen nago, eta ez dio kasu gehi egiten. Eta gaur egun, zare sozialetan olako labanak pila bat ikusten dira. Ez dira merkeak,
Ez di merkiak. Eta Danetatik egongo da, baina merkiak ez di. Eta bigarren asmakuntza, zigorrek programiazio baino lehen hori zauzta, jo, eta jende piat ikuste dut, honekin hau eitzen behitxo. Lehenko moztekin daude, eta labanakin hartu biharrian, honekin olako rasketa batekin hartu, eta hau. Eta nik, nedi grazi indozta, zen niri, justo atzo heldu jaten, olako bat eskatu dut, olako rasketa bat berez, oreak eta bultzatzeko dana, originalki. Atzatzeko, erabilizan. Ikusi dut askotan, nola itzen da bela, da, pentsatzen garbixa, eta labanakinen leike, baina, bueno, bidai baten ordez, igualen bitxuzu 3 edo 4 da. Nagixen Patri, bueno, gure laban normal bat atzako, hau egia da zabala da, baina, bueno, eiteko alderaketa, beita. Hori. Zenbat gehiago sartzen da? Nahi dut esan? Apurtxoa bai, Bueno, honekin ingo ditut, 2 bidaia eta honekin agian 2 terdi. Baina beti, sukalderekin duguna hartu, eta horrela, gaur egun, olako hartzen dute. Eta, bueno, hau da, nire kirolaren mundura pasatuta, ez? Egon zan garaiba, zapatilla ziela denak, normalak, ez? Amortiguazioa, eta horra zizien, bueno, barrutik jaten dutenak horre pronadorea dira, kanpotik supinadoreak, orduan, zeun nola gastatzen dituzun, zapatilla mota batzu behar dituzun. Gero etorrezan, minimalismoa. Bai, antzinako afrikarrak eniatak eta irabazten zuten maratoia oinutzi joan da eta oinutzi joan behar da. Oinutzi joaten dira, bizi guztia oinutzi joan dilako. Zuk, laroek hilo dauzkazula, ez dakizu, ze teknika berezi bat behar da. Larogei, 70, berdizei teknika berezi bat behar da oinutzi joateko. Hartu da hor, joateza olako zapatiakin, horpuakin zapatzen, pon, urrengo hastian, danak fisio gana. Eta gero etorrezan, maximalismoa, guztiz kontrakua, kriston amortikoa zilloak. Hori zer da? Saldu inbarra, Patri. Baina hori da, kirol bakoitzan dako badau gauza bat, ez? Bizikletan ibiltzeko, edo korrikaitzeko, edo gimnasioan ibiltzeko ez da bardina, ez? Bai badaude zapatillen mundu hortan, daude moda tendentziak aldatu iten da, eta kontu da saldu inbardala zerbait berria, ez? Hori argi dau. Nik ontsa ikusi dut gimnasioan, nik gimnasio txiki batera noia, baina mundu oso, jende asko entrenatzen oinutzek. Eta esaten, bueno, berez, hankandako, pixua holan distribuitzeko da, onaua dela. Nien azau sartzen zeo zen, ni badakizut hortian azela da, zeo ze jausten bat jatankara, hori azteko. Bueno, nik hor argazki bat jarriko izuet, behitu, horre dien nire behatzak, legunean, txokoan, galdarrestatu egin nituen, tomate batzuk, ura botatzera joan nintzen, pixat estropozu nuen, da, ura, zapatilla galtzerdiak eta neuzkan, gainera erorizitzea, eta tirita hori die Pokemonenak, etxean dauzkadan tirita bakarra, gure etxean olako dira. Marrazki bizi duen tirita. Bueno, hementxe, gure koiatxua, galdarrestatua, hori, esan dakoa. Sukaldean bebai moda dauzela. Peitxu moda, kuiatxoetan bebai lehen esan duguna, ez? Ontxe, ez zuritziana. Entzun dotzut, bai. Ontxe, ez diela zuritzen, eta geixau diela laban. Oindala, ez asko, bai, 20-30 urte, dana zuritxuta, frigitxuta da sartaginean. Berez, moda kontua bai, bada. Iteli, moda kontua da, zer jaten dugun, eta hor dauzkozu, lau. Eta hori betegarrixetan, lehen arrautze gozixesan, bai ala bai. Jarteko gauza de bai, ez da? Gaur egun jarriko gaun bakarrik, tipula? Duela urte batzuk, arrautzak egon ziren pixkat ez... Demonizatuak. Bai, txarrak ziela, kolesterol pila bat zeukatela, eta gaur egun, bueno, adituak esaten ari zaizkigu, astean, lasai asko, 10 arrautzak jan alditula. Osasuntzu dagoen pertsona batek eta ondo dagoenak, astean lasai asko, hau da, 5 egunetan 2 arrautza jan aldituela, lasai asko. Uste dut, adatabe, emakume da gizonen artean desberdintasuna dagoela, Hormonen kontua bat inventan. Hori da, eta segun nola zauden, eta gero beti esaten duguna. Ez tala berdina. Arrautza nola jan, era batera, ero bestera. Arrautza egosiak aipatu dituzu. Arrautza egosiak, hor, arrautza egosita, bere hortan, gero gatz pixka bota aldiozu, olio pixkat, horrek, ez dauzka kalori berdina, gero ez dauka koipe berdina, arrautza frigitu bat, non aldamenian patata frigitu batzu dauzkan, non aldamenian maonesa pixka bat daukan. Asko aldatzen da bai. Aldatu iten da, orduan ez daukate ze ikusirik, ez? Baina berez, arrautzak, nahiz eta, frigitua gero plantxan egiten baitugu, olio pixka batekin, jartezagun garbi aldera joan da, zeni egosita zen erosatzen. Arrautza egozia jatitxut, baina... Ni arrautza egozia gainera jartitxut. Ba, gustatzea, baina... Urotzetik.
irekiten hasten da arte, 4 minutu. Lau minutu? Gero, Osea, urotzetara gorringoa berriz, gordin. oran gorringoa isa gordinek, eta atzo initxun lekak, Bai? leka patata batzuk. Eta Eta hori horrekin gainetik gero? gaieteko, pentsagaten, delizia bat. Bai. Hementxe, aragi birrindua, barrura, ontsa botako tzagu nahi bai. Gatza, eta Piperbeltza. piperbeltza, Oso. hola ez. Ba, pare ba, buelta. Holaxe. Eta hau, itxendan bitartian, saiatuko gara, honei ba, pasako zauza pitxua, ura holan kentzeko, ontsa pasako zago gehiago, eta saiatuko gara Aragi aragi aldan, xataraten. bai. Hemen, Aldan eta garbixen. batez ere, egin behar badu errez eta gero betegarri moduan eta azala ustea oso interesgarria, ero ia esango nuke, ez nuen esaten beharrezkoa, ze ikutsiko zuen moduan egin alda. Azalak bai egiten duela, geruza bat, kanpokoa gogorragoa dala azala, eta oin ustutzeko garaian, Errexo. bueno, bai, azalea iristen mazara, ba, bueno, prim, hor gelditu egiten zara, eta aragia ataratzea errexagoa da. Hemen, kasu honetan, bueno, bai, agian, bateo bat aportu ginen alda, eta hortan azalik ez izatea okerragoa da. Hori da. Osasuntxoagoa beti izango da, 100% da, aragi xeatua zuen arategian hartzea. Hori beti. Lehengo eta behin, zegatik, zuen aurrean moztuko du, edo xeetuko du zuen arakinak aragi hori. Eta ikusiko zue, gehigarririk ez diola botako ezer. Eta ohitura baldin bako zu, ero inoiz, ero joan zaitezte egun batean, ze supermerkatuetara, ilean behin ero gutxienez, nik uste dut ia mundu guztia juten gara. Denok, orduan, hartu zazu egun batean, etxetik badezpada ni bezala eraman irakurtzeko betaurrekoak, hartu aragi xeatu pakete bat. Eta ikusi hor, aragi xeatu baino zerbait gehiago badagoela. Eta hor, bueno, ba, esaten duguna, ba, osasuna aldera eta junda eta kalitatezko produktuak nahi baitu, bueno, ba, eska dezagun gure arategian, ze hor ez diote zer botako besteetan, bueno, ba, gehigarri pilo bat botatzen dizkiote. Hor, konserbatzaileak, almidoiak erabiltzen dira batzutan, ez da, ze zentzu dauka hemen almidoiak, ez? Zaporia ematekoak ere botatzen dira. Orduan, ba, bueno, aukeran, joen arategira, eta ez lotzatu, hor, Julenekin hitz egiten lenguan, ez? Berai, lotza ematen diola jute arategira, ez dakilako ze atal, ze lehen gari bat, zuk horra aukera daukazu, behitu, ba, ni eman dizkiazu, emaidazu, aragi xeatu atal hauek, ez? Hau, ero hau gustatzen zait, ero beste alakoa, ero tapa, ero dan Talotza alakoa. matotzala, zeba. Ez dakilako ze atal eskatu, Baina zuena, normala da. bajun, eta esan, arakina, iparkatu, aragi xetua nahi duzu. Eta esaten dizunean, atal bereziren bat, ero nahi duzu, ero txankarretik, ero ez dakit nondik ateratakoa? Ez, zure esku. Ez, Eta jazta. edo aldotzazu galdetu da, holan ikasten da bai holan galdetzen, ikasten da. da, ze atal gomendatzen doztazu, eta segatxik, edo zuk zein jarriko Bai. zaien, holan ikasten da, eta holan urrengoan zoi esenian, ba, esaiozu, ba, betu, holan, beti ontxe, kafiakin hasinaz, eta kafia, nintzen erostera olako denda berezi batera, ez? Bai. Eta esan, kafia nungua gurozu, ez? Nungua gustaten gatzu, Kenia, Tarra, Kolombiarra, Guatemala... Mundu bada hori, mundu da. Ba, ez dakit, jarri edozein da, esan ostan berak, behitxu, jarriko zut ontxe, hau, dala oso suabia, eta bueno, dauzka, aroma hauek, Bai. baina apunta hau, eta gero emango ba, beste lekun batekoa da, ia, igartzen dozun desberdintasuna, eta orduan joango zara ezagutzen, baina gutxinaka joan bizara, eskenean, Mundua da, normala Zigor gauza, Bai, bota. kuiatxoak bero-beruak zeuzen ondiokan da, asinaz bete garrixak entzen, baina isa, erratzen az, orduan, joango naz bitxartian, arrautzak, arrautze gozixak zuritzen, Bai. bete garrixak botatzen, eta honei emangotza baputxo bat denbora igual, hotz dadin. Oso, ondo. Eta, hori esan da. Bai, hor, azkenean erabiltzen diren atalak eta, hor koipea izan behar duten atalak dira, hor, normal izaten dira atal itxusiagoak, ez direnak erabiltzen xerrak eta horrela iteko, eta batez ere, garrantzitsua da, koipea izateak atal horiek, ez dut esaten koipea asko, baina azkenean koipe horrek emango dio xamurrago izatea aragi horri, ez? Koipeak gehitzea. Eta horti dator baita, bueno, ba, hamburguesak, edo aragi bolak eta egiten ditugunean, ba ez izatea dena txala aragia, azkenen txala aragiak, bueno, ba, koipea baduka, baina txerriak gehitzen bai esu, ba, diti xamurrago geratzen da. Eta hor, bueno, ba, formula daude, badaude jende batzu, ja gainera, bueno, ba, 110 jarria zu txalana, eta beste 50 txerriana, ero, bakoitzak berea, eta hori nola, bueno, ba, etxean jungo zaite probatzen, eta gehien gustatzen zaizuena, gero, bueno, ba, hori, jak, apuntatu ero geratzen da zuen buru, eta gaina, beti arategi berdina juten zaretenean, ikusiko zaitu arakinak eta esango dizu, bueno, jarri dazu xolomo xerra batzuk, badakizuri xolomoa gustatzen zaizula lodi-lodia, ero gustatzen zaizula fin-fina, ero gustatzen zaizula gehiago buruaren aldeko atalak, ez?
Orduan hori jarriko izu, eta esaten diozunean, aragi xeatua badaki, Patri zaela eta Patri esan du, Patriri gustatzen zaio aragi xeatua, gustatzen zaio, eguneko egun txala. Eta gero zigor politika kontua da, azkenean bakitzu dirua zure bizilagun baten poltsikora doiala, eta bueno, azkenean hurbileko merkataritza daukana, ez da? Bai. Zure hausua, baitu, hobeto hastea. Bai, gu gaina hor Durangalden badakigu, ez? Ez da genua, honek hemengo txerria, izurtzako txerriak ibiltzen ditu, ero beste honen esnea bebai saltzen du, esnea ardiana eta holan saltzen dute, beste ez dakit ze baserritarrai erosia, eta orduan, bueno, horri arpegioa jartzen diozu, izen jartzen diozu, eta, bueno, hori, osa polita eta erra da, eta gainera, osasuntxua. Garrantzitsua dela. Nik momentuz, eskatuko notzuen, denboratxo bat, zehoin, hau eskuekin ibili bigaren ez, bai hau, kentzen, bai hau osten, nik momentuz biot... Biteli, galdera bat? Bai. Kuiatxoren aragia hona doa gero? Betegarri moduan eliko zu? Bai. Oso. Aukerea dago, gure bozu, bai. Berez liburuan ez dago, ez zebe jartzen liburua da gehiago, zuk interpretatu. Bueno, garai batean ezer esan ez botatzen. Hori da. Aprobetxa behin hau. Bitxu betegarri jarriko zau. Biteli, kontatu zein duzu noin arte. A ber, pausuak. Pauso. Lehengo egin ditut, kuiatxoen aragisa koiaratxo batekin atara. Gero, aragi hori, apurtxo bat zatitxu, eta betegarrira gota hau da, aragi birrindu bai, eta tipulai, eta rautze gozixai, hemen ikusten diolan, kalabazinen apurtxo bat zatitxuek, eta gero ditut batzuk bete. Koiara batekin, baina gero, zapaldu, beti, eskuaken. Vale. Lantaldeko sukaldari profesionala galdetzen du, bueno, ez da profesionala, gustatzen zaio sukaldea. Tomaterik ero ez daraman betegarri honek. Hau, esan dugu, ez? Hausan Amerikatatik etorri baino lehen da, aintzinakoa danez, ez. Erresta honek etzaukan, baina... Bai, berez honan jendea egiten du olako boloinez antzeko bat, oso goiko da. Eta gogoratu, bueno, gu betegarri hau, indugu gaur, bueno, errezeta tradizional jarraituz, baina gaur egun, aurkitu ditzako olako kuiatxo beteak, bueno, arraiakin beteak, barazkiekin beteak, tofuarekin beteak, aukerak nahi dituzuenak, eta hau bada baita ere, olako, bueno, bezperan sobratu zaigula zerbait, nik lagun batekin zituen honekin, txalmasaiak eta sobratu zitzaizkion, izuen berdina, barazkiak gero txikitu, hau da barrukoa, frigituta eta gero hartu, eta masaiekin nahaztu zuen eta bete egin zuen. Eta aprobetxatzen gabizen ez bebai, hori aragisa sobrau dana, saukana rautze gozixa, kuiatxoa eta tipula, hori bai, olako empanadiantza batzundako edo, bikain. Edo zeri, ez dakit, atzo nola zen honen makarroiak tomatearekin zeizen genio nion? Sorrentina. Sorrentino erako makarroi batzuei, ze gure etxean tomateakin ziren, baina arrautza egoziarekin zenbat eta txorixuakin makarroiak, nik uste dut Euskal Herrian kiloka jandirela, eta tomatearekin, eta nik inoiz zentzurik eniona ikusten zen arrautza egoziare. Nik arrautza egozia, zer ez? Gustatzen gorputza emoten dutza, eta nik gustatzen jat arrautza egozia. Ez dakit, igual nire etxean betidanik ina da... Egia da, esan dugun honetan, osasuntxua dela, gaina merkia da, eta bete iten dau, txoixo gehiago botatzea baina, arrautza egozia botatzea gehiago, eta platar bakar bat inaldu, azkenean hidratoak dauzkagu, txoixoakin eta arrautza egoziakin, proteinak ere saltzen ditu, azkenean, eta kolesterola pixkat altu baldin badaukagu eroko hiperik ere zin badugu, gorringoa kendu aldiogu, eta txoixoa, ez pentsa bakarrik gorringoa, hemen bakoitza bere aldea, txoixo ez du zaren zer. Horiek entzen dizkiogu, eta zuringoarekin eta tomatearekin, horreko plater osasuntxua baita. Eta hau izango zen lehen gaur egun ez, labian sartu, igual gazta birrindu bat edo gainetik jarri, eta hori, eta labaratu. Baina, guk egin gona da, plantxatik pasa, frigitxu, orduan olixua berotzen gabiz, eta egingo dugu bitu. Irinetik pasa, kontu handiz, gero lan. Gero arrautza eta hoki birrindua. Eta gero honez saltza bat dara maez, Biteli? Bai, saltza bat egingo dugula aragi saltzakin, orduan egingo olixua, berakatza eta aragi salda egin,
eta barrura. Oso ondo. Bai, lehen gainera olako errezeta askotan egiten zen, guk esan du egon gara pentsatzen, garbi aldera egiten gero beste sartagin batean. Baina oso ohikoa zen, frigitzeko erabilitako sartaginean bertan, sobera ero, hor olia desende ikusten dugu, baina gero hor nahi eta nahi ez, hemen zurgatu ingo du honek olioa. Olio gutxi geratzen zen, eta olio hortan saltza jarri martzan. Bota altzen du, ero kipula, ero barazki batzuk, gero tomate saltza pixka bat, eta ero salda, eta horrekin saltzain, baina beti erabiltzen zen, lehenago frigitzeko erabilitako olioa eta sartagina horrela, katxarroak ziurrenik lehen etxean egongo ziren zeudenak, justuak, eta, gaina jazikina zegoela, oraindik beste, bigarren erabilpen bat emateko, saltza bertan egiten zen, da hori oso ohikoa zen, antzinako errezetetan. Isa, iaz, jakun aragidana hemendik kanporatzen, ze hori da arriskua dukana errezeta honek. Horregatik labean egiteana, izaten da, normalean, hobea. Hemen, baina alduzu tximiniak izango hasi moduan, forma ez hori, izango zen tximinia moduan moztu, eta gero barrena ustu, kopatxo bat, edalontzi bat, eta horiek zuti jartzen bai jozu. Aragixetua, eskin beteta gorantza, eta Patrik esan duena, gero, ero saltza gainetik, ero gaztapixka bat, eta holanda, labean bukatu, errexagoa izango da. Eta emaitzabe, garbixagoa izango da, ze nik ez da egiten hemen holanko zikikeri bandabit prestatzen. Frigitzen joango gara, ez Patrik? Frigitzen joango gara. Honen misterio horik ez dauka. Hori da, oin buelta emon, eta honi be, eta segitxuan izango gara, saltza prestatzen da honen ganak frigitzen. Pikain. Sigurok esan dago, badauzela gauza batzuk sare sozialetan amorro emototzela. Amorro ez dut esan, eramaten dala. Hau beha asko eramaten da. Klasiko handi bat, esan duenek, krus. Honek ja eina dauz, kurruskari, poli-politx, eta aprobetxatzeko, kausina dugun edo frigitxo itxugun olixua, hemen txe ingo, txoa bota, eta hemen txe erregoziko berakatza. Eta hemen txe ingo, holako saltzatxo bat. Oso ondo. Doitzeko, arroz bat ingo zu, ez? Horri irin pixka bat erabiliko zu, oso ondo. Ni mito oinu da pasatu da. Irailean oraindik hemen eguzkia izaten dut, aurrian ere goizeak eta joten dut. Hor, zenbat aldiz entzun duzu, Patri, azenaria jatea kolorea ematen duela. Pila bat. Gainera, lehen ditzen zaren krematan eta dana jaten zaren, hau? Azenari krema data. Ez, baina kolore hartzeko ero, baina azenarioak berak ez du gorritzen. Betakarotenoa edo, ez? Hori, nik entzun dut betidanik horrek, emototzula holan koloretsua. Baina azenarioa jateak berak ez dizu ematen hori. Igual zema jandizu bat. Ez dakit. Donald Trump moduan egoteko, pentsazu, kiloak eta kiloak. Hortara solariumera joan bizara. Baina horren kolore ez da naturala. Patri, bitu, nik gero ingo dudan errezetan, kolore berdin hartzen dute hauek, horrek tipo horrena bezalako. Bai? Zein bizu? Gorrixa. Bakin dundi doian gauzia, bai. Ez zaitezte urruti joan, ze gero, oin gero eta gehiago ikusten den osagai bat, arrandegietan, arategia gure arakinak prestatu esatzen ditu, hori ingo du. Oso ondo. Hemen txe, irina, apurtxo bat, eta irina txigortzen danean, botakotza bai aragizaldanik hemen txe daukat. Eta gero saltzan bertan irakin behar dituzu, ero ez zerbitzatu ja saltzarekin, zerbitzatu, hori da. Vale, oso ondo. Hor jarra itxugu zukadego paperian, hamena zebina zu moruan atzo. Bai, kepixat atatu. Atara dut platera, jarriko, hola minimalista bestela, batian hola, txak. Bai, Tokit, ze moderno zabizen, atzo korruzalda holan kopatxo baten. Baina gaur ez. Gaur, asteazkena da, bakizu denboraldi berri hontan, astelenak astelen gozoa dira. Asteazkenak errezeta tradizionalen eguna ditugu. Eta ostirala gehiago dira, asteburuari begira, norbait etxean bisita izan behar badu, zeatik ez, guretzako bakarri zerbait berezi egitea nahi dugula. Berezi duguta. Hori da. Beti esaten da nabitu, hor ondo dago ondokoak eta mimatzea, baina norbera mimatzea ere hori ikasin behar da, Eta ez da erreza, Garrantzitsua da, hori izango dira ostiralak. Orduan, gaur asteazkena den hortan, zelakoa, errezeta tradizional, bat luzea eta hurrengoa motxagoa, baina erra baita ere. Beraz, holaxe, zerbitzatuko ditugu, eta koiaratxo batekin, bitxu zelako saltza holan loditxua geratu jakun, ara gixana gainetek.
oso goxua. Eta hementxe gure edo Ana Maria kaleran kuyatxo beteak. Vale. Bestia. Eskerrik asko. Bueno. Beste aportuko deni? Usten diozu? Bai. Itxen zain gauza lodixak, jendiak lehen, Lodixak ez, bueno, hau? No, bada, ze... Ez da harina, A ber, hau, astuna. lodixa izango zen, bexamela izango zen. Nietzako hola, ez da... Hola, zerbait, astuna dena, ez da izan, bueno, bai, geruza eman dioguna kanpotik, baina bestela. Barazkiak, arrauza, aragia, ona, oso osoa. Kuriosidea geratzen naze, zuk zehose laranja gorrixka inbiozu, ez? Bai, eta ez dira otarrainzak, naiz eta bereen itxura, bueno, ez, abakabentuan itxura gehiago dukate. Ba ez dira ez otarrizkak, ez gambak, ez... Ibai karramarroa dira. Hauek, gure, bueno, arrandekian lortu dizkiate, badakizu gaur egun egosita saltzen dituzte, baina, bueno, lortu dut ekoizle baten bitartez, bueno, bizirik lortzea. Eta klasiko handi bat ingo ditu Ibai karramarroak saltzan. No pasietan, urten... Egia da, bai, hauek ez baituzu holan trapu umel batekin, eta bestela, ies egiten dute, denbora guztian horre, bueno, lehen bat hortik kanpotik ibili daia, eta... Hau bai txorieko platoan hor bultaka. Momentuz, tomate saltzara bidaiatuko da, bez? Ez. Erdi, mixta. Izango da, barraskilloan saltza moduan ikin dut, bizkaitar saltza daukat hemen, eta tomate saltza hemen. Gero daukat, kipula, porrua, pipermina, ardoa, baina nola ingo izun? Oin kontatuko izun. Kipula eta porrua txiki moztu eta erregosten jarriko ditu pipermin punta batekin. Hauek erregosita daudenean, tomate saltza, bizkaitar saltza gehitu eta utzi dana egiten. Ibai karramarroak, kipula zenario ardoarekin eta urarekin pare bat minutuz egosi, saltzan sartu eta 10 minutuz irakiten izan ondoren zerbitzatu. Hau da, errezeta horietakoa normalean urrengo egunean askoz hobea goten da. Osea, saltzako kontu hauek. Eta gero, hainbat errezeta aurkitu ditut liburu zarretan. Asko egiten dute barraskilloa bezala, urdai azpikoa eta txorixoa eta botatzen diote. Nik, Juantxo Duela Rozeaga zitzei nuen, Zornotzako Juantxo jatetxeko, nire maizua handia, eta beraz zigorrez. Kipula jarri erregosten txiki egin da, kipula txiki egin da, gero, porru baten atal zuria, bebai, erdi erolan bota bertara, eta pipermin pixatekin ondo erregozi. Eta hauek, egozi uretan bakarrik egozi aldituzu, ero nik esan dagoa, oin behitu hemen ardo kopa bat, eta ordokat kipuleta eta zenarioa. Hauek, irakiten hasten danean, gatz pixka batekin, horregoziko ditu. Eta denbora, gorri egon arte. Gorri egon arte, irakiten hasten danetik pare bat minutu batekin ikua da. Gero saltzan ere, jarraituko dute hauek erregozten. Orduan, bueno, gutxi gora bera, begiz, eskatzen dizuetena beraia. Joango gara itxen honek betiko errezetak, ze egisa da, tradizionalki lehen pila bat itxen ziela bitxu. Honek kamerai kaixo esan nahi dau? Pero ies egin? Bueno, edo ez dakigu, baina, bueno, garai baten pila bajaten ziren, ez? Ni akordatzen dut, nire amama Eugenik, hau da, nire amamateren amak, itxen zitxula, eta saltza ikusgarri zela, saltza, bueno, munduz, gustatanakon pila bat, baina, bueno, egisa da, hemengo karramarrua... Berez, jateko askorik ez daukate, Nik guretxean txupatu iten da burua, gero, honek, aginak gero txikia dauzkate, baina gorputza da, eta... Batzuk esaten da, haundixa boketa dauzela, eta pintzen ara gisa holan, abakandua izango bazan bezala, atara leikela. Abakanduan haundixa ez, baina holan txikitan da, pintzetatik aragisa atara koska iten da, hortik zurrupatu iten duzu, egia da nik guretxean hori, Otarrizka izango azimon, burua zurrupatu, aginak hauek, pintzak, lodia badauzkate hortik koska egin eta zerbait atara, eta hor, bueno, amerikanua eno hartzen bazua, horrek gaina, amerikanua lur zaporea, horrek eskasa dira. Bueno, daukate pixka zaporea, hauek, seinal erakoa dira. Hori da dauz, arruntak, amerikarrak, horrexa dira, eta honek seinale puntak daukela pintzetan mantxa txuritxo bat, ez? Bai, eta horrek izaten dira. Baina, alatabe guztiz debekatuta dauz,
errekara juetie da honek arramarroak hartzia. Bai. Azkenean, biztanle dixe esan binauen, ez? Baina, ez da asko gure ibaietan, desagertzen joan die. Eta orduan, babestu nahi dabe, eta ezin di hartu. Gure aitak olako historiak nik asko entzun nituen, Ibaizabal gure amaman eta baserrixa, Ibaizabal ibaire pegatuta zegoen, da gure aitak ezagutu zuten, hor papelera, iurretako papelera egin baino lehenago, ez? Aitak zenbat histori kontatzen zizkiun, angilak harrapatzen zituztela, karramarroak harrapatzen zituztela, eta horiek, segun etxian zer zegoen jateko, nire amama esatera, justa ez eta ekarri amuarrei batzuk, gero eskailuak ekarri, ero karramarroak eta nik ez nituen ezagutu, gero egia da, belatxiketatik datorren errekatxuen, beti hon izan diela honek Ibai karramarroak, eta nik beti ezagutu ditut, baina nik uste dut dela, seinala, ja, esaten dena bertako hemen Euskal Herrikoa, iturbururen baten egongo da, baina hauek ez daude. Eta errekara joeten bazari eta karramarroa badauz, hori da, ur kalitate honan seinale. Bai. Ze horrekan gustora badauz, garbi dauen seinale. Hori da. Badaude pila baizu daude, landako horre urtegian eroan hor daude pila bat, baina horre dira Amerikano eta ere kanpora ateratzen dira horre dira, kriston, pintza dauzkate, aginak eta malaletxe bat daukie, baina zapore aldetik eskazak, oso eskazak. Hemen gatza botako du, pixka gehiago. Dantzan da biza entzun indaue. Urperatu ikbitxuzula. Eta honek esan dakoa, oin, ura, berriro irakiten hasten danetik, pare bat minutu kolorea erabat aldatuko zaie, eta bien bitartean, saltzaren oinarria, esan dakoa, batzuk hemen txorixo botatzen diote, urdai azpikua, nik bizkaitar saltza honek, nahiz eta tomatea daukan ematen duen, hemen daude 6 kipula, gero piper txorixerua beste 8 batero, nik egite ditudana da, hauek hidratatu eta ero bertan sartu, sagarrarekin, ogiarekin loditzeko, urdai azpiko punta batekin, eta gero bai, azalak eta ez izateko iragazin behar da. Horre, irazkin finetik, eta hemen dauka pipertxo iseroa, eta tomate saltza. Besterik ez da bezala. Eta gero nik entzun dut mito bat, zenik egisa da karramarruekin ez dutela inoizko zinau, da bustanan mitoa, bustana luzatuta badau, horre gure dago esan ja aragisa ez dauela ondo. Bilduta bado erdi hila dauzenak, ez? Geratzen die, ikusten baituzu, errekan inoiz ikusten baituzu, erdi hila dauzenak, erdi tontotuta ero, ez die batzen ez ezer. Gero bai, bitu, hemen ez die... Eta ez die kiribiltzen, egoten die zuzen. Bai, hemen dago beste bat, no izan zen, lengunean, esteak nola kentzen genizkion otarra izkei, atzo kentzen izkion otarra izkei, hauei badago teknika bat ere kentzeko, baina nik hori ikusi izan dut, bizirik daudela, bustanaren azkenengo atala holan krak, pixka, buelta erdi eman, krak egiten du, atera egiten duzu kanporantza, eta estea atera egiten da. Zer hartatzen da? Hortik gero egosteko garaian ere, sustantzia asko galtzen dutela ero. Orduan, nik hori ikusi indut egiten, baina nik ez dut egin gaina, guri zaten baizu, horren ze izango dute hauek esteetan, hori ez da nabaritzen. Orduan, gure etxian da, egin izan direnien gure aiak egiten zituen, pilo bat, horrela, bere hortan, egosi eta listo. Nik entzuko bai, arrantzatzeko eta beita bezala erabiltzen diela, zebo moruen era. Beraiek erabili hortako? Bilo, hori ustakit, beraien aragia. Ideaik ez, hauek, abadinon eskolako bidean daugan, erreka pasatzen da, eta zubia dauko, eta zubipean eta, daude nik uste dut, sortzi horiek, abadinoko eskolako aurrak, bakoitza 17 aldiz harrapatu dute. Hori bai, badakate esaten digu, harrapatu, utziezue pakean, eta ero askatu. Ixajoak egon behar dira, dira, batzen dira batean 15 aurran azpian, eta hori beldurrik ez diote zerri, ikusten da ez diotela inoiz heldu. Eta ni utzen, beti hemen da hartzen dute, gero handokate olako ontzi bat, han izate ikuste urarekin, da, bukatzen dute ja arratzaldia, aspertuta daude, eta askatzen dituzte. Karramarroko itxagoak. Eta dira nik uste berdinak, gaia ikusten diezu, eta esaten, atzo nik hau ikusi nuen gixajoan. Karramarroak ikusi zauen hori gixajoan. Bai, seguro bai. Azkene, bukatuko usailua, hausnartzen osagaien, kantidadean inguruan, ez? Ez dakit, zenbatetan gertau jatzuen, bi pertsonan dako kosina edo zuentzako bakarrik, eta batean,
kristoneko janarixakin bukatu. Hori normalian pasatzen da, zu oitxu bazlin bazara beti, jende askondako kosinatzen, ez? Nire mamaterek, adibidez, 5 seme-alaba izan ditu, beti kosinau da, 7-8 pertsonan dako, ez? Nire bere amandako be. Eta ontxe, bakarrik, amama eta ititea dauzela etxien, esaten dago, eske, nik 2 pertsonan dako ez dakit kosinatzen. Julen bebai daukau beste adibidez, gure gidoila dixa bakarrik bizi eta esaten dago, eske normalian egitxatu dut, hori, igual itxote errezeta bat, eta janbiot, 2-3 egunetan bardina, edo izostu, edo bueno, norbait jo oparitxu, ze hori, baten dako edo bintzako kosinatzea saia da. Oso saia da. Baina hortara bagoaz, gaur egun, bitu, lehen niramak hori gertatu, etxetik, 3 anai arreba junin ginen. Gero aitxabea, aitxa hilin zan, eta bera bakarrik edatu zan. Zaten zuen, arrautza dozena gehiagik da. Oin, oioa dauzkau, eta ez ditu erosen arrautzak. Esnia, litro bat. Nik, hainen niamak, esnia oso gutxi erabiltzen du. Zeiten dut, galdu iten zait, baina esnia da. Nire bikotea erojuten da nire etxean, kafesni hartzeko. Bera da bakarra. Orduan, ontxe saltza itxuste, oina zidira hori, berreuneko olako ontzi txikiak, eta horiek saltzen. Eta bestela, frutaden dat eta barazkiden eta ze ez dago adibidez, zenarioa, zoi supermerkatura eta kilo bat erosi bizuelako poltzakada bat erosi bizu. Baina, granela, mila gaur egun zorionez. Hori, granelien eta bebai badago aukera pila bat, eta tilistak be erosteko 100 gramo nahi bat itxuzu erosi bebai aukeria dau. Alata be, nire gomendioa beti da, geixau kosinatzea, ez da txartu etorten, eta gero hori, izostu, edo, bebai, ontxo itxu gara, baskaltzeko, afaltzeko, daurrengo egunean baskaltzeko, daurrengo egunean afaltzeko, gauza desberdinak izatera. Gure etxean. Nire etxean bebai, pila bat errepikatu izan dugu, eta, hori, kalabaza krema 3 egunetan. Ez da izan behar segidan. Gaina, eske gaina hori, oskailuan gauzak irauten dute 5 egun da. Baina, segidan badabe, ez da ez pasatzen. Segidan bai, gu segidan ez. Ez, baina, gertatzen badabe, ez da pasatzen, zebez. Ez. Bueno, da zuk, egisa da, kosinatzen dauzula kantidade handixetan. Nik beti. Ze, uda honetan bebai egon zara, 300 pertsonako kosinan. Hori zela itxen da. Hori hobi bat, bueno. Kantidade kontutan ta, biderkatuz. 2000 lagunen dako indeguen antzako erresa. Orduan, dana biderkatu. Erresa da, a ber, arroza, zema da errazioa, gero bigarren platera badau, 80 gramo, 80 bider 300, ateatzen da zenbaki bat. Zenbat urbe ardu arroze kilo batek? 2,5 da, biderketa, matematikak, nik horreik semei esaten diet. Matematikak nahita nahi eskoa dira, ikasi, ondo, bizitzan, gauza pila baterako beharko dituzu, eta dana da bidertu, eta batez ere materiala. Ontziak eta sukaldea prestatua baldin bakazu, ez da binengo arazoik. Baterik, karriko izkiazu hor duzkean baita? Bai. Ze, karri jo, nik ikusiko batzuk ez da, zenbat tomate eta indut. Bueno, nik indut, gaur askontzako inbar ditut, haraginak nahi ditu nereak probatu nolakoa diren, zero kompetentzi ike medio, eta nire receta eskatzeko, orduen hauek ona bota, utzi guzu 15 minutu hau plo-plo egotea hemen suabe, eta ero graduz. Bueno, raziotxu bat atako. Ez dakit hau jan alkoten, Zeba? Aparatu jarri uste hauan. Baina azal ez da jaten, Arruko. Ja, baina databek crashin bijako, ez? Ez. Ez? Ez da, crashin egin behar. Bueno, basuk mosten bostazuran umia izango guan. Nik, hau gure etxian, izan jaten jo, bikoteak eta nik olan kanpoti zurbatzen du, burua atatzen dio, krak, eta haragia, ondoko bai. Hemen daukazue gure gaurko bigarren eta azken errezeta, Ibai Karramarroak saltzan. Orduan, hemen, arrazoia da hau zurrupatu imar da, baiero bai, eta hau, otarra izkaketa izango hasi moduen. Horrela, eta egia da, korputza da, oso gutxi, Apurtxo bat bakarrik. Geixa doa saltzia, ez? Saltzia, guzti... Hau, bai ala bai, ogixakin jamela. Holan txof-txof biten dozu. Ja, eskerrik asko ez, egor. Eta zatik, eta kode. Nigo. Oso goxua. Eta hone diet, Ibai Karramarroak, gara batean, etxe bakoitza baserri inguruan olako
erreka txiki bat izango zuena. Non, bueno, eta hor historia bat atarra da, hau, esaten da, hemengoa esaten duguna bertakoa, Italiatik ekarri omen zutela 16. mendean. Bai. Bai, hori da, bueno, Alberto Gatzo bialdu zidu nolako azken idatzio, eta hori agertzen zala. Imeia hori bidea Bai, izan bai. Orduan ez da, italiarra gurea, amerikanoa ero, Ibai Garramarrok ederra daude, arategietan, arrandegietan badaude. Eta gaur txorienen. Eta bixar osteguna, beste bi errezeta ekarriko ditugu, ez da, zigor? Beraz, etorri, piztu bete bat. Eta hemen esan gara. Agur.